egitasmo edo proiektu hau bazela, batetik, Hondarribiko sortzaile edo artistak elkartzea, saretzea, elkar ezagutzea, bai? Hori, bertan harremanak sustatzea eta hor sortuko diren dinamikak esango du aurrerantzean ze izango den. Baina horrekin batera, nahi nuen eman herriko artistei ikusgarritasun bat, bizibilitate bat eman nahi genion. Asmo oso honen barruan ere bazegoen kanpora begirako ikusgarritasun hori izatea, Eta orain aurkezten dugun erakusketa deialdi honek edo ematen dio edo betetzen dugu horrekin helburu. Azaro bukaeran, azarako 27-tik 30-era Bilbon izango da FIK Bilbao 2025 erakusketan bertan izango dire herriko 5 artista. Oso garrantzitsua zen herriko artisten artean loturak sortzea, baita ere herritarrei erakustea herriko sortzaileak egite dituzten lanak, eta 3. puntua ere bai eta garrantzitsua zen saiatzea modu batean edo bestean herriko artisten lana Hondarribitik kanpo erakustea. Posa handia da lortzea figen egotea eta horrela zirkulo bat ixtea. Aukeratutako artistak oraingo honetan izan dira Sandra Cuesta, Aiarta Alonso, Naiara Goikoetxea, Julia Lasa eta gero nire lanek. Mundu osoko galeri tartean egongo garela gure lanak erakusten, eta horrek esan nahi du ere bai Hondarribiaren presentzia ez bakarrekan artistena, baizik eta herriarena ere bai izango dula garrantzi bat ferian. Nik uste dut orain dela asko ez dela olakorik gertatzen herrian eta arte mailan, eta aukera polita dela. Ja hasierako aukera hori izugarri izan zen eretzat, baina gainera kanpora ateralizatea asko zuetu. Kontua da, proiektuaren zati batean 3 lientzo handi egongo direla, bideok eta baina zati bat paper gainean dakat, orduan aproposa izango da horrela eramateko.